Lurra eta ilargia, bikote interesgarria. Lurraren gravitateak ilargiaren errotazioa mantsotu du, eta orain satelitearen alde bera ikusten dugu beti lurretik. Baina kontuz, ilargia ere mantsotzen ari da lurraren errotazioa, eta noizbait lurreko alde batetik bakarrik ikusiko da ilargia. Ez dakigu nondik. Baina non dago ilargia, lurretik ze distantziara? Kalkulu azkar bat egin dugu eta bi baloi hauen tamaina proportzioan erabilita, emaitza hau da.